Ekainean daramagun denboran Altsasuko gazteen sententzia ezagutu dugu eta Altsasuko herrian izan diren atxiloketen lekukoak ere izan gara. Horri buruz hitz egingo dugu gaur gure gaurko gonbidatuarekin. Lur Albizu Ernai erakundeko kidea. Arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Zer moduz? Ongi. Ongi. Beno, sarreran esan dugun moduan, izan ere aste honetarako mobilizazioak dituzu, ez? Bai, bueno, ja duela 2 aste sententzia atera zen, Altsasuko gazteen kontrako eta gainera pasaren astean ezagutu genituen atxiloketak eta bueno, ez, Altsasun gertatu zen guztia. Eta bueno, guk hausnarketa batetik atera eta haserretik ez, eta momentuan ere sententzia ikusita eta gainera atxiloketak eta gainera, ez, nola tentsatzen den gehiago ere gazte hauen aurkako erasoa, erabaki genuen jakinda ekainaren 16an ere egongo dela manifestazio erraldoi bat eta oso importantea izan den dela eta gure ustez handiagoa izango dela aurrekoa baino, bazegokila guri ere gazte bezala kalera ateratzea eta horregatik ditugun mobilizazioak Hego Euskal Herriko eskualde, hiriburu askotan. Eta hemen bereziki Iruñekoa azpimarratuko dugu. Gazte bezala esan duzu, hau Euskal Gazterian eragin zuzena duelako. Bai, guk esaten duguna da, gaur direla Altsasukoak, baina bihar edo hurrengoan edo noizbait gutako edo nor izan daitekela, ez? Eta ez bakarrik hori, eraso bat izan dela Altsasuko gazteriari, Altsasuko herri guztiari, baina guk ere ulertzen dugula Euskal Gazteriaren kontrako erasoa dela, ez? Ezagutzen dugula hemen ere Estatu Espainolak nola jokatzen duen, eta ze represio bide jorratzen dituen, eta bide horretan Altsasukoa dela beste esperimentu bat gehiago, ez? Beste salto bat. Eta orduan guk horregatik esaten dugu haiek izan zitezke, haiek direla gaur, baina bihar gu izan gaitezkela, edonor izan daitekela gutako edonor. Atzo antzeko esperientzia bat bizi izan zen, zuek, ez? Bai, atzo gobernu delegaritzan kateatu ziren 8 gazte, eta beste 10 gazte egon ziren hor ere protestan edo. Hor esan nahi genuena zen hori, ez? Espainiar delegaritzan egin genuen, Espainiar gobernuaren delegaritzan, ulertzen dugulako, Espainiar estatuak duela erantzunkizun handia honetan, eta horritz egin dezakegu audientzia nazionalaz, eta muntai polizial guztiaz, ez? Eta nola eratu den hori guztia. Orduan, auzipetu bakoitzeko gazte bat kateatu zen, atzo delegaritzan, eta egia esan aurreko antzeko esperientzia batetik gentozen, duela 3 urte ere beste antzeko zerbait egin zen, eta egia esan, ea zer gertatzen den, baina bai uste dugu agian eragina izango dela diferentea, atzo guztiak atxilotu zituzten, eta ordu asko egon ziren komisaldegi barruan, orduan, hori da seinale, ez? Nola giroa ere badagoela nahiko horrela. Eta kateatu egin zela aipatu duzu ere, gai hau dela eta Altsasuko, bai. Bai, Altsasukoekin elkartasunez, eta ez bakarrik horretarako, ez? Azpimarratzeko Espainiar estatuak ere ze paper jokatzen duen hemen, eta manifan ere esango dugun bezala, ez? Edo manifarantz bideo honetan esango dugun bezala, hau mahai gainean jartzeko, ez? Uste dezatela Euskal Gazteria pakean, eta Espainiar fasismo horrekin hautsiz, Altsasukoak aske nahi ditugula, ez? Eta, ulertzen dugula, salto kualitatibo bat izaten ari dela, eta guk ere gure konpromisoa adierazten genuen gazte horiekiko, ez? Gazte horiekiko eta gainera uste dugulako desobeditzea kasu honetan badela, ez? Injustiziaren aurrean altxatzeko modu bat, ez? Eta guk ere gure konpromisoa nahi genuen kalera ateratzekoarekin. Gai, zuen prentsa aurrekoan ere, azkenean gai asko daudelako honen azpian, eta da 78tik datorren zerbait, aurretik, baina. Eta orain gaur, 2018 urte honetan, eragina dauka, ikusten ari ditugu kasu hauek, eta orduan hori, manifestatzeko garaia iritsi da. Oso manifestazio erraldoia izan zen ere orain dela hilabete batzuk, eta aste honetan orduan hori 14an eta 15an, ez? Hori da, Euskal Herri osoan deitu ditugunak izango dira 13, 14, 15ean, Iruñekoa izango da ekainaren 15ean, ostiralean, arratsaldeko 6etan San Francisco plazatik. Hori egonen da Iruñan, Lesakanaren mobilizazioa deitu dute, 7:30, ostiralean bertan,
Eta, bueno, beste iniziatiba batzuk egonen dira astean zehar, eta, bueno, bai beste eragile batzuekin konpartituta eta gazteok, bueno, elkartasun gune bat edo egiteko asmoa daukagu, ostegun, ostiral eta larun bat iraungo duena, San Francisco plazan ere bai, ostegunetik aurrera, eta hori da gure asmoa, ez? Kalean egotea eta erakustea altxatuko garela injustizia bakoitzaren aurrean, baina batez ere altxasukoak aske behar ditugula, ez? Orduan, San Francisco plazan elkarretaratzea eta gero ibilbide bat. Bai, hori da. Bai, alde zarretik egongo duena eta hor bukatu berriz. Eta lelo bat daukazuek. Bai. Bai, aipatu dut. Euskal Gazte, utzi bakean Euskal Gazteria, Espainiar fasismoarekin hautsi altxasukoak aske, ez? Eta nahi genuen pixka bat bi gauza horiek esan, ez? Nola erasotzen gaituzten Euskal Gazteak, beste behin ere, eta gainera uste dugu beste salto horrekin. Eta, bueno, Espainiar estatua ezaugarritzen duen fasismo horrien kontra ere jo nahi genuen, eta horretara doa pixka bat leloa, ez? Aldarrikapen zentrala izanik ere altxasukoak aske behar ditugula. Altsasuko kasu honetan, gainera gertatu, bueno, borroka batekin hasi zen taberna batetan, edo borroka bat edo ez dakigu zer gertatu zen hor zehatz mehatz, eta gero hortik ja ez bakarrik hori, hau dela oso normala den egoera bat edo zein herriko jaietan edo zein larun batean, eta hortik ez bakarrik hori baizik eta ere bueno, eske izan dira gauza asko, ez? Nola prozesu osoa, gero dispertsioa, gauza asko daude hor sartuta. Bai, bueno, muntaia hasi zenean nik ez dakit norbaitek espero zuen onaino helduko zenik gauza, ez? Bueno, igual ja hilabeteetan ikusitan nola zijoan gauza, bai, baina, bueno, nik esango nuke kolpe asko eman dituztela, ez? Hasieratik, lehenengo kriminalizazio horrekin, gero atxiloketekin, kartzelatik atera batzuk, beste batzuk gelditu, FIES erregimena, dispertsioa, ez dakit, gero ja Audientzia Nazionalera eramango zutela seguru, gero eskaerak, ez? Kartzela zigor eskaerak, terrorismo eskaera hori, pena handienak eta gero kartzelara berriz guztiak, ez? Eta nik uste dut izan dela hori, ez? Zurrunbilo bat eta gero eta handiagoa. Eta, bueno, nik uste dut arrokeria ez ere ari direla jokatzen eta esaten, non dauden haiek eta noraino heldu daitezkeen liskar batez ari garenean, ez? Baina gizarteak ere erantzun egin du. Bai, nik uste dut erantzuna izan dela... Ikaragarria. Bai, ez dakit antzeko zerbait ezagutu dugun, bueno, ez dakit. Baina uste dut izan dela oso eredugarria hartu den bidea, eta batez ere Iruñeko kaleak horrela betetzea, eta ez bakarrik Iruña, osea, Euskal Herria osoan ere herrietan, auzoetan, eskualde desberdinetan zenbat gauza egin diren, zenbat mobilizazio, eta zenbat jende ukitu duen, normalean ukitzen ez duena, ez? Eta zenbat jende konprometitu den, kalera ateratzera, eta Altsasukoen aldeko aldarria ateratzera. Bai, eta asteburu honetan ematen du ere antzeko irudiak ikusiko ditugula. Bai, nik uste dut baietz, izango dela oso handia, eta gainera uste dut inkluso ibilbide aldaketak ere ematen duela aukera argazki desberdinak egoteko, eta uste dut izango dela agian handiagoa, zaila iruditzen zait, oso zaila. Baina jendea asko ukitu du honek ere berriz, ez? Eta nik uste baietz oso handia izan dela. Bai, eta, bueno, eragin zuzena dauka gure gizartean, eta etorkizunean lehen esan duzuna, gaur beraiek dira, baina bihar... Hori da, tokatu zaio, baina... Orain, 14ko eta 15ko mobilizazioi dagokienez, zuek ernai erakundeak ditutakoak dira, eta pixka bat ezagutzen ez dutenentzat taldea, bueno, orain dela gutxi sortutakoa da 5 urte. Bai. Konta iguzu, ze nolako taldea da, ze nork osatzen duen? Bai, galdera zaila. Aia zer erantzuten dizudan. Bueno, ernai sortu zen duela 5 urte, ez? Justo, ezker abertzalean estrategia aldaketaz geroztik ere, egon ziren aldaketa asko, eta ikusi zen beharrezkoa zela, ez? 2012an, kazantolakunde berri bat sortzea, ez? Erantzungo ziona gaur egungo erronkei, ez? Eta 2012an abiatu zen zukua prozesu bat, prozesu eratzailea, ez dakit hortan zenbat gaztek parte hartuko genuen, baina 3.000, 2.000 bat, nahiz horitzen jazen baki ez, baina, prozesu horren ondoen jaio zen ernai. Eta, geroztik daramagu gauza desberdinak egiten, ez? Gazte mugimenduetan, gure herri eta auzoetan,
Eta bueno, horrelako gauzak antolatzen, pixka denetatik nik esango nuke, ez? Gazte antolakunde bezala, dagokigu batez ere, gazte mugimenduetan lan egitea, eta bai azken 5 urteetan, gazte mugimenduak ere, nik uste ibilbide polita izan dutela, eta hori aldarrikapen desberdinak alde ateratzen, eta batez ere hau guztia ez, enmarkatzen proiektu politiko baten baitan, dela guk estrategikoki daukaguna dela independentzia, sozialismoa eta feminismoa, ez? Eta pixka bat horren bidean ere lan egitea ahalik eta gehien eta arantz joatea, ez. Eta aste honetan esan bezala, orduan hitzordua daukagu. Hitzordu asko daukagu, bai. Bai, guk bereziki egiten dugu ostiralean, 15ean arratsaldeko 6etan San Frantziskon batzera. Euskal Gazteriari egiten diogu deia, baina mundu guztiari irekia da, eta nahiko genuke manifa polita izatea ere, bai. Eta larunbatean ere bereziki, duen garrantzi handiagatik, eta ostiralekoa ere badelako aportazio bat horri, ez? Hori mundu guztia, Sadarretik 5etan ateako manifestazioan parte hartzera. Bai, helburu berbera daukate azkenean. Bai. Eta gero ez dakit, norbait gero elkarrizketa hau ikusita gero kontsultatu nahi baldin badu webguneren batetan edo nun... Badugu webgune bat, duela gutxi duki genuena, ernai.eus, hor informazio guztia eta bar. Mila esker Lur, bai, zuri. Etortzeagatik, Zuei. eta ikusiko gara. Bai. Ondo izan. Esker.